Haurdunaldi, erditze eta erditze ondokoa. Edoskitzeari buruzko bideo hauetan, zure haurtxoari bularra behar bezala eman ahal izateko zenbait aholku eman nahi dizkizugu. Ama esnea eskuz ateratzea. Ama esnea atera aurretik, masajea egingo dugu bularrean. Masaje zirkularrak egingo ditugu, bularraren oinarritik titibururantz. Ferekaleunak bularraren oinarritik titibururantz, eta bularra aurrerantz astinduko dugu leunki. Esnea ateratzeko, hatz erakuslea eta lodia ze forman jartzen dira. Titiburutik 2 zentimetrotara eta leunki sakatu behar da toraxeko pareterantz. Hatzak batuz, presioa egiten da, azaletik irristatu gabe, eta azken fasean, presioa egiteari uzten zaio eta hatzak askatzen dira. Bide hau lagungarria izatea espero dugu. Gogoratu, beti izango gaituzula laguntzeko prest Osakidetza eta profesionalok. Eskerrik asko.